aurkeztu egin zaigu berriz ere aurretik egitenekina, hau da, aurrekontuen gaineran Jaurlaritzak duen ikuspuntua, eta beste behin ere esan zaigu ez dagoela alternatibarik, hau da dagoena, eta ez dago besterik, ez zaigu eruditzen hori denik jarrera politikoa, uste dugu Jaurlaritzak eta zehazki ekonomia sailak kontable hutsa izateari utzi behar diola eta politika egiten hasi behar duela. Uste dugu bakarrik baldin bada kudeatzea mugitu gabe edo mugitu ezin daitezkeen kopuruak horretarako ez dela behar ez lehendakaririk ez gobernurik, nahikoa da kudeaketarako agentzia bati ematea, eta gobernu bati dagokiona da politika egitea, erabakiak hartzea, ausartak izatea, eta batez ere larrialdi egoera batean erantzunak ematea.